Momentuz behintzat horrelari dira, bizkorrago. Eta asko dago jokoan bien artean, lidertza baserri. Bai, dudarik ez gau, estopado honetatik apurketa gerta daiteke, eta nik uste dute txandoetatik atzeneko Urdaibai da, hori berarerio zuzenan denborak ezagutzen ditu, eta horren arabera lan egin beharko du emaitza eskuratzekotan, ez? 5-11 denborarik onena epai mailan Urdaibairi eman diote, gero Orio, jarraian Castro, eta oraindik ontzi bat falta da lanari ekiteko. Bien bitartean Astillerok egin du maniobra, bigarren ziaboga pasa dute Astillerokoek orantxe bertan, eta Astillerroren denbora 10:23 izan da. 10:23 Astillerrorentzat, San Pedrok 10:22 markatu du lehen. Hortxe da Urdaibai, eta ikaragarria doa lehia. Eta orantxe txampatxoan dator San Juan, irtera puntura hurbiltzen. Eta San Juan izango da irterara datorrena. Orain hemen txeda Pedreña. Astillerroren denbora 10:23, hemen Pedreñarentzat 10:23 baita ere. Astillerok lehen markatutako denbora. Eta pentsatzen dut orain guztiak hemendik pasatzen direnean orduan ipiniko dutela San Juan lanean. Bien bitartean hor da Astillerroren maniobra, lehen Bermeotarrekin ari ginen kanpokaldean eta bi lekutan batera ezin. Beraz, hemen duzu errepikatuta Astillerroren lana, bigarren ziaboga horretan Garmaren agindutara, eta orain hemen dator La Marinera, Castro, San Juan darrak pronto dira. Beraz, pentsa daiteke Urdaibai hemendik pasatzen denean orduan botako dutela lanera San Juan. Castro demorarik onena markatuko dute, 10:21 Castrorentzat. Estua doa, Itxasoaren baldintza txarra kontutan hartuta, hala ere tarteak ez dira handiak. Urdaibai eta hori orain GPS-aren konparaketan hortxe dira pare-parean. Ikaragarria, erlojupeko estropada. Hau tentsioa, liga dago jokoan hemen. Orioko 20. estropadak dira gaurkoak, Inmobiliaria Orio banderaren 13. edizioa. San Miguel Liga 15. jardunaldian da, bihar Castron izango da estropada. Donostiako banderarentzat gero leku berezia egutegian, eta azken bi estropadak Bermeon eta Portugaleten El Corte Inglés banderarekin amaituko da San Miguel Liga, eta klube gaur erabaki dute ez dela ez azken estropada hori erlojupeko lehia izango, baizik eta 4 kaleetan izango direla lanean, 4 luze eta 3 ziabogatan, eta 4 kaleetan Ibaitzabaleko uretan azken estropadan El Corte Inglés banderan ere bai, aurrez pentsatuta zegoen bezala. Badator Orio, bagak aprobetxatuz, Urdaibai eta Orio parean datoz. Eta oraindik lan erditan dira. Castroren denbora 10:21. Hemen dator Orio. Orio Castrori orain 14 segundo. 13-14 segundo Orio Castrori, eta orain hori 10 segundoko errentarekin behintzat izango dira maniobra garaia. Hor da Urko Redondo aurrekoa. Eta Carrilloren agindutara ari dira Oriotarrak maniobra egite. Castroren denbora 10:21, orain Orio. Oriorentzat 10:09. 11 segundotan hobetu dute beraz denbora. Oriorentzat 10:09. Eta Orio eta Urdaibairen arteko lehia horretan abantaila orain Bermeotarrek dute. GPS-ak demoraldi osoan beti ez digu gezurrik ezaten. 2 segundo bizkorrago omen dator Urdaibai. Baina, orain ikusi egin behar da. Azken metro hauetan lan erditara bigarren ziabogara heldu aurretik aprobetxatzen duten hor pagaren bat. Ikusi orain Orio eta Urdaibai parean, hori da GPS-ak adirazten diguna.
Bai, azken metro hauetan horio brankaz doa, itsasoa olatuan aurkat hauek pixka bat alde horregon litzake diferentzia, ez? Hor dago koska, baina erne konparaketa zehatza egiten digulako denbora guztian GPS-ak eta orantxe datua Urdaibairentzat 10-0 pare-parean beraz biak 10-0 Bermeotarrentzat ere bai, eta orain San Juan izango dugu lanean. San Juan derrak Laizter botako dituzte lanera epaile, minutuko tartearekin pentsatzen du, bada espadan. Epaileentzat ere, ez da txantxetakoa gaurko eguna, Santolatzaileentzat, prestatzaileentzat, nik uste dute denantzako nazpila dagoela, ontzi guziak, gauz guziak zuzen bideratzen, gaur lan pixka bateko arratsalde hori gertatzen ari da, ez? Ez boatu, ez boatu! Hor da San Juan, prest, bien bitartean kanpokaldean hortxe da Astillero baita ere. Boatu bakarrik! Denbora pixka bat behar dute hauek oraindik San Juan darrek. Ondo atako da, animoela, zaie burua, Bien bitartean, hor da Astillero. Eta hor ditugu Astillerokoak 16-0 bat. Astilleroren denbora 16-0 bat Astillerorentzat. Azken ziaboga. Bai hor, Eta minutuko tartea errespetatuz, araudiak dioen bezala. Orantxe azken 20 segundoak uste dut kantatu berri direla. Hementxe San Juan darrak lanari ekiteko prest. Orantxe, badoa San Juan darra. Bien bitartean Pedreña ere kanpokaldean maniobra egiten. Hortxe irten dira. Pasata dira. Eta Laizter izango dugu Pedreñakoen krono hori ere pantailetan. Erne Urdaibai eta Orioren artean Bermeotarrak 7 segunduko abantailarekin doazune honetan. San Juan lanean baita ere, eta 16-0 bat hori da Pedreñaren denbora, Astillero markaturikoa baita ere. 16-0 bat eta orain hemen dator Castro. Hau eromena, hau, baserri. Bai, eta berdintasun handia, taldean artean denbora ia berdinak markatuz ziabogetan, eta nik uste dute bizila, alaia doala estropada, hori, pixka bat... 15 eta 51 baserri Castroren denbora. Krono dantza pixka bat erabili berda, baina nik uste dute, hori, GPS-ak emate ditun datua esker, pilpilian dagola estropada, ez? Atxaldeko 6 dira orain, zilarrezko futbola saioa, orantxe bertan hastekoa genuen, Celta Barça-ben eurketarekin, estropada amaitu bezain pronto, Txemi Galarraga izango dugu, programa preste dugu jadanik neurketa hasita ere bai, eta estropada amaitu bezain pronto, futbolaren leioa zabalduko dugu, zilarrezko futbolaren leioa, Euskal Telebistan lehenengoz Celta eta Barcelona beren arteko neurketa, eta jarraian alabez kaudal norgehiagokara izango duzue, Atletik ere orantxe lanean Alakanten Herkulesen aurka, lehen mailako estreineko neurketa da Atletik jokatuko duena, eta horren berri izango duzuen noski gure programetan, albistegietan ere bai, Gabaz futbol festa saioan landutako laburpena eta protagonisten hitzak ere izango dituzue. Estropadak eta futbola arratsalde honetan Euskal Telebistan, Orion gara zuzenean atzerapen handiz balitzekin gora berak izan direlako, eta ikusi orain Brankaz zer ari den gertatzen. Urdaibaik egurra eman dio Brankaz hori, 9 segundo bizkorrago Bermeotarrak, liderzan dira, eta gaur hirugarren luze honetan tarte ederra zabaldu dute Bermeokoek baserri. Ba, ikusirik bigarren ziabogan denbora berdina markatu dutela Urdaibaik eta Oriok, 10 eta 9 segundona biek, hirugarren luze honetan eta Brankaz badirudi asko hobeto ari dela moldatzen Urdaibai, ez?
15 eta 40 Oriotarren denbora orain arteko onena da, baina erne datoarekin, guk hementxe ditugu GPS-ak eskainitako dato guztiak eta Urdaibai dator Orio baino bizkorrago, 9:10 segundo bizkorrago hirugarren luzean.